Kaixo familia, ongi etorri Amerikara. Gu, egun hauetan Amerika gaia landu dugu, eta gauza asko ikasi ditugu. Guztiari zuei erakusteko hainbat ekintza prestatu ditugu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Hasteko badakizu Amerika munduko kontinente bat dela, begira, atzeko moda. Amerika hiru zatitan banatuta da. Ipar Amerika, Erdialdeko Amerika eta Hego Amerika. Hala da, bai, eta badakizu izaki zuria Amerikara iritsi aurretik bertan nortzuk bizi izan ziren? Amerindiarrak. Amerikako lehen biztanleak izan ziren. Hori da, ezagutu nahi dituzen dut bizi izan zentuak, adiago eta basatu. Hemen hotzaldia egiten dut, eta guztia izotzez eta lurrez beterik dago. Igluetan bizi gara, familia osoa batera, eta badakizu zer den bitxiena? Igluaren barruan ez duela txiki. Sudurekin agurtzen gara, eta eguzki izpietatik babesteko ez dugu espetarreko erabiltzen ditugu. Arrainak asko jaten duenez, bihotzerako ornamentua. Arraina diozela, bale bat ikusi dut horrean. Guazten guazen gaiak hartzera eta gaia izatzera. Bai, Leitzia, inmiten bizitza. Nobera zer dago nagoen. Uste dut loma bat dela, baina norena izango da. Kaixo, ulartak eta koitiarrak ala. Ni mandanan nazeta beraieko ez tetelua txotak zeila. Izan ere, 30 urte gora bizi gara ikalamun. Zubio, sedentario gara. Toki berdinean bizera. Bai, hori da. Nik idatza naiz, sedentarioak, eta lugarekin kasaria naiz. Kaixo, ni Dakota naiz, eta gu nomada gara. Gure bizilekua etengabe aldatzen dugu animaliak ehizatua izateko. Ni komantxea naiz, eta animaliak ehizatzen ditut. Badakizue bufaloak ehizatzen ditugula gure beharrak asetzeko? Bai, hala da, ni txelinea naiz. Gainera, izara joan aurretik zuaren inguruan dantza beten dugu. Espirituek ehiza laguntzeko eskatzen. Idatzen dut dantza hori, semana beraz, indarren azpian. Ospakizuna ikusi da. Gustora aiene, aoe, oe, oe, aoe, oe, oe. Mendiakeak seinale, tamborrak tuntun, arkoa gezian lumak toma jaukirten dun. Aoe, oe, oe, ikusi dut antakaiotankak, espiritu dantzasuan mugizi hankak. Oae, oe, oe, oae, oe, oe.
ezetz asmatu. Kantua, txilorria... Ez dut asmatu, bizantea esan nahi du. Kaixo, zuekin hartuk zarete. Kaixo, gu Basamortuko biztanon gara. Gu eri Ipar Amerikan bizi gara. Gure lurraldeak lehorrak dira, eta mendiak eta arroiak ditugu. Arroiak estuak eta sakonak dira. Ni opia naiz, eta emakumea naizenez artizontza lantzen. Ni zunian naiz, eta gizonezkoa naizenez nekazaritza eta eizan aritzen naiz. Bai, para da, gainera oso trenak gara txistak muntatzen. Entzun. Bakeroak erreziak antolatzen daude, eta batek esaten du. Indak datozela. Eta kona galdetzen dio, baina zer da? Guda egitera edo baken moduaz. Bakerak erantzuten dio, banik uste dut jaira datozera. Aurpera onak moztuta, lumak buruan eta dantzan dator. Alderainoak esaten dio lan maiako batzuri. Dakizu kolonek Amerika aurkitu zuela? Eta ikasleak erantzun zion. Ez nekie Amerika galduta zegoen. Nakaslea geran sartzen da, eta Mariari galdetzen dio. Mapa honetan non dago Amerika? Maria ondo esateko non dagoen eta bere irakasleak Jaimitori galdetzen dio. Jaimitu, aldakizu non aurkitu zuen Amerika? Bai, zalantza gabe, Maria. Ara, zenbat bizi izan ziren Ipar Ameriketan? Bai, erdialdeko Amerikan eta Hego Amerikan dira. Guazen hauek ezagutzen da. Kaixo, gu aztekak gara, erdialdeko Amerikan bizi gara eta nekazariak gara. Lurra ureztatzeko sistema ordenatua asmatu duguna. Jainkoak gurtzen dugu piramide mairakatuetan eta hieroglifikoen bidez komunikatzen gara. Ni Maia naiz, erdialdeko Amerikan bizi naiz, nekazaria naiz, artoa ereiten dut, eguzkia eta hilargia gurtzen ditut piramide mailakatuetan, hieroglifikoen bidez komunikatzen naiz. Gu eta gara, Hego Amerikan bizi gara. Nekazariak gara. Eraiki handiak eraiki ditugu. Horien artean Machu Picchu dira. Marrazkien bidez komunikatzen gara eta gure erregea Tabalta deitzen da. Ni Cristobal Colón naiz, eta hau nire armada da, India konkistatzera etorri gara. Lurralde hau guretzat izango da. Bai, hori da, Niña Pinta eta Santa Maria itxasontzietan ona llegatu gara. Ez gara alferrik etorri, luzuzko gaiak eta beratasun guztiak guretzat izango dira. Patata, artoa, tomatea, piperra, tabako, kokobo, Europara eramango ditugu. Konkistatzera etorri gara. Amerika gure esango da! Azteca, Inca,
txipi txikietan, baina kolonio zen gure ametxetan, baina kolonioan zen gure ametxetan. Inuit tomatxe maia, kolon, kolon Amerika, Zius azteka inka, kolon, kolon Amerika. Horak esan zuen hauek dira indiara, gero deitu zieten Ameriketara. Baina guztieten eskubide zarra, kendu zizkieten eskubide zarra. Inuit tomatxe maia, kolon, kolon Amerika, Zius azteka inka, kolon, kolon Amerika. Kolon, kolon ez zinen zu ondo portatu, bertako akileta ohitura suntsitu. Gaitzak eraman da, urrea lapurtu, gaitzak eraman eta urrea lapurtu. Hemeretzigarren eta hogeigarren mendeetan euskaldun asko emigratu behar izan zuten Ameriketara, gerrak sortutako pobrezioaren ondorioz. Asko eta asko artzain joan ziren Ameriketara. Bai, horrela da. Eta gaur egun oraindik euskalduna. Asko dute Ameriketan, euskaletxe asko erabil. Gustatu zaizue, baietz espero dugu. Amaitzeko denok batera Ameriketara joan nintzen abestia abestuko dugu. Eskerrik asko eta laster arte. Agur!
Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Bieta Madrilea, goza zapalatzen zora. Mississippi-ban, Mackenzie-esan, Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Guazen!